Irlandara, gozgaitik Irlanda. Txente, iruditzen zait, gainera, Euskaldunen eta Irlandaren artien egontala hor konexio bat, eta urte askotan bertara begira begon garala, egoera asko, bueno, abateratxuak edo bizitzen, nondik hasiko gara Irlandari buruz berruetan azteko proposamena eginda? Bai, esaten duzuna, ez? Agian, arlo personaletik, 17 urtegin izan zan nire lehenengo bidaia, maite mindu nintzan Irlandataz, eta geroztik, bai ikasketetan, bai bidaietan, bai profesionalki, Irlanda beti kokagune erdi batean egondala niretzat, ez? Eta zuk aipatzen duzun bezala, historikoki, ba, hartu emanak oso sakonak izan ditu Euskal Herriarekin, eta baita ere, mendikara jundako askok eta askok nik ez dakit nire esperientzia bezalakoa izan duten, baino bai benetazko esperientziak politak eta aukerak beti izan ditugu hortik ibiliz gero. Mamia, politikoki heltzen badiogu, kulturalki heltzen badiogu, kulturalki eta literatura eta musika eta YouTube Sunday Bloody Sunday entzute mazun ertzainak, bai, No Time for Love, hori Bobby Sand eta hone dana pelikulak eta ikusten ditugunak, literaturan Ulises eta barreta bar, sekulako paisai aldetik oso leku aberatsa, hizkuntzak, erlijioa, nondik hasiko gara, zatituta dagoen herri bat izan leike, Ipar Irlanda, Irlandako Errepublika. Ba, justu ez, aurte maiatzan bete dira 100 urte, ba, justu lehenen gurratza eman zenean legez bitartez apurtzeko Irlandaren eduartearen batasuna, ez? Irlandako ba, altzamendua 1916. Urtean izan da, gero etorri izan jarraian ba, independentziaren guda, eta argi zegoen ba, inglesak galtzaileak izango zirenez, ba, lortu zuten Irlandez batzukin ba, akordio bat, eta akordio horren bitartez lege bat sortu, eta Irlandaren banaketa, banaketa bitxia esango nukenik, ez? Irlandan berez badaudela 4 probintzia. Probintzia bakoitzak ditu konterriak. Konterriak gure probintziak izango dira, gure herrialdeak. Orduan, berez, iparraldeko probintzia Ulster deintzen dena, eta askotan entzuten duguna, 9 konterri zitun historikoki. Hoietariko 6 gelditu ziren Ipar Irlanda aldeko sasi estatu sortu zana. Zergatik beste 3 hegoaldean, ba, beste 3 hoietan gehiengo populazioaren aldetik abertzaleak ziren, irlandarrak ziren, ez? Orduan, baita ere mugimendu horrekin nahiko bitxia izan zen apurketa, eta apurketa horretatik kolonialismorekin lotuta eta imperialismo garai hortako imperialismorekin lotuta, ba, etorri diren gaur egungo ba, oraindik ere gatazkak eta ezinegonak. Unionismo horrek badakar hizkuntza aldetik aldaketak, bueno, erlijio aldetik eta bar, esan duguna, errepublika bat geratzen da, ez herrialde osoa, ez irla osoa, azken aldean bagabiltzen zuten, aber batuko etedan behingoz bebai iritsiko gara horra, baina ez berdintasuna badau izateko eran nola. Bai, bueno, jatorriz asko esaten dute, ba, Eskoziatik etorritako kolonoak ziren, plantation egin zuten Britania Handitik, eta ba, kokatu zituzten olakoak, ez? Egia da, erlijioarekin lotuta egiten badugu irakurketa, unionismorekin kokatzen direnak gehienak protestanteak dira. Baina protestante zera homogeneo baten, eliza desberdina daude, hortaz ez nahiz oso aditua, baina elizak oso gainera atzerakoiak esango duke ideologikoki, oso kontserbatzen. Eta gauza bera, ba, esaten dute askotan, abertzaleak edo errepublikanoak direnak, ez? Azken finean, hauek lotzen dute katolizismoarekin. Nere ustez, han ez dago gakoa, aipatu duan bezala, hemen gakoa da, gehien bat, bai badaude desberdintasunak erlijiosoak, badaudela baita ere hizkuntza, gaelikoa da jatorrizko bertako hizkuntza, gaur egun abertzaleak direnak, ala edo nola, saiatzen ari direla berreskuratzen gaelikoaren egoera, oso kaskarri. Gainberan dagoena? Kristona gainera, bai egoalde. Naiz eta hizkuntza ofiziala izan, eta iparraldean egoera pixkat alegala batean egon dira urte askotan, eta bueno, berreskuratzen da hango ikastolekin, eta barrez, baino oraindik ere, ba, han badagola, eta ez da kasualitatez, ba, azken aurreko krisionetan ere hizkuntza kokatzen dala, ez? Saiakera bat egon da 6 konterri horietan, Ipar Irlandako 6 konterri honetan, lege berri bat, ba, pixkat estatu ofizial bat emateko gaelikoari, eta horrek ekarri ditu, ba, unionismo moren barneko ba, tirabirak potenteak, eta baita ere plantoa, ez? Hori ikusi izan
genuen. Ekainean zehar, ustaia hasieran, eta bueno, ba, segurazki hilabete honetan ere pilpilan egongo dana. Itzaingo dugu horri buruz, esan dugu independentzia gerra bat dauela, lurraldea guztiz ez independizatu arren zati bat bai, baina jarraitzen du, ulsterren jarraitzen du gatazka horrek, gatazka armatua izan dana, borroka armatu bat izan dana, eta gainera, esaten abiltze, 20. mende hasieratik, eta 20. mende hasiera horretatik bebai, geube Euskal Herri zen, Euskaldun moduen begire gongaralako, eta bat ez be, ba, ostiral santuko bakakordioa tori dana, bueno, ba, inspirazio iturri edo izan ziteken Euskal Herriako bebai, borroka armatuari buruz? Bai, bueno, han egon dira borroka desberdinak, ez? 68. urtean sortzen dela eskubide zibilen aldeko mobilizazioak, guztiz baketsuak, garai hartan ira ba, apenas existitzen zen era publikoan, betiko loturak egoten ziren, baino borroka armatua ba, desagertuta zegoen eszenatoki horretatik, baino 68. urtean ba, eskubide zibile gero etorriko ziren errepresioa, gero etorriko zen unionismoren erantzun bortitza poliziarena, Londresek bidaltzen ditu soldaduak, armatuak, hasiera batean bakezaleak bezala banatzeko pixkat bi komunitatea, baino gero konturatu ziren baten alde egin zuten, unionismoren alde egin zuten, eta bueno, hortik aurrera ba, iraren presentzia armatua oso oso importante izan dela, gero etorri izan ere errepresioa, zuk aipatu duzun, Bloody Sunday, igande odoltsua, nola sortu zen errepresioen bitartez, atentatuak hildakoak alde batetik bestetik, aktore armatu askok, polizia, gehiengoa, unionista, militarrak, unionistak, gero ba, talde republikanoak, ba, ira, inla eta beste batzuk, baita ere talde paramilitar lealistak, desberdinak, horrek ekarri zituen, baia 3000 bat hildako, ez? Eta orain dela 23 urte, ba, etorri izan ba, bake akordioa, ostiral santuko akordioa, eta hortik aurrera, ba, nik uste gauzak, bai, armatuk edo borroka politikoa beste era batean, oraindik ere badaudela istiluak, ikusi genuen aste santu honetan, eta segurazki ba, ikusten ari gara egun hauetan udan zehar beti historikoki kalean ba, istiluak egoten direla, eta bueno, horrek ere ba, parametro horietan badaudela oraindik ere interes asko mugitzen ari diena. Ostiral santuko akordio horretatik, eta esan dugu, bide politiko hartutan nork agindu izan du? Azken hamarkada hauetan Irlandan nor dago agintean, nolakoa da bertako gizartea? Bai, bueno, aldaketa izugarria, ni esan dizuet bezala, 17 urtekin joan nintzenean, 80. hamarkada hasieran, eta gaur egun ikustea, ba, aldaketak oso importanteak, eta urte-zurte ikusten duzunak, ez? Baina, oraindik ere, gabeziak izugarriak bai, direla. Hango krisi ekonomikoa oso importantea dela, horrekin batera, ba, sortu zen potere gunea instituzio berriak akordiotik sortutakoak ziren potere banaketa bat ematen zen, hau da 50-50 esaten zuten bezala, osatzeko gobernu bat ba, lehendakaria lehenengo indarrekoa izan behar zen, historikoki unionistak, eta lehendakari ordea ba, errepublikanoa. Baina adospen bat egoten ez bazan, gobernua bertan bera, eta hori ikusi dugu, ez? 23 urte hauetan ba, gobernu askok erori direla, ba, akordio ezen gatik, ez? Eta oraindik ere, ba, egun hauetan ikusten dugu, unionismoren barnean badaudela tirabirak, edo adosten dute republikanoarekin gobernua, edo hauteskundeak deitu behar direla, hauteskundeak deitzen badute demografikoki aldaketak egon direla, eta posible dela unionistak galtzailea ateratzea, berez lehen ministro lehenengo aldia izango zen errepublikano bat, eta hori haientzat ezinezkoa da, zerean dago gako bat, ez? Unionismoren arazoa askok ditu, baino bata da ez daudela momentu honetan, eta leheno estare ez daukate inungo gaitasunek poterea konpartitzeko. Haientzat, sei konterri horiek oso onak izango ziren katolikoak edo errepublikanoak edo abertzaleak egongo ez baziren. Haientzat izango bazan, apartheid instituzio bat bezala, baina hori gaur egun ezinezkoa da. Horregatik, ba, bueno, ekilibrio edo oreka asko bilatu behar direla, eta oreka horien bitartez Zabaletak esan zuen bere garaian ukorekak ere sortzen direla. Leku guztietan zozer, esaten garena gizarteak apurtxu eta erdi eta onelako goeratan batek agindu aurretik barriere bat eskundiek eta ba,
leku batzutan egia esan zurrunbil horretan egoten garalako. Zer gertatzen zen Irlandako mugarekin, Brexitarekin, apur bat Irlanda egon zalako bai komunikabide guztietan titularretan? Bai, eta, bueno, Ipar Irlandako sei konterri horretan, jende gehienak Brexiten kontra bozkatu zuen, eta unionistak alde zeuden. Momentu honetan, ikusten dute haien burua, ba, Europar Batasunatik kanpo daudela. Hori askoentzat, ba, ez da egoera egokiena, ez? Eta gainera, muga berriro, jartzen baldin bada, Ipar eta Ego Irlandaren artean, ba, han sortuko ziren arazoak oso potoloak izango ziren, ba, badaudegola disidentzia republikano bat prest erabiltzeko egoera hori erarmatuan, badaudela baita ere, ba, egunerokotasunean alde batetik bestea joten direnak, ba, ostopu izugarria izango zala, eta orduan, bueno, badagoan konponketa teknikoa, eta muga jartzen dela itxasoan. Karo, horrek zer erakusten du Ipar Irlandako unionistei, ba, muga bat dagola, ez hainbeste bi Irlandaren artean, baizik, eta Britania hundian, haien Britania hundi hori maitatuta, lealistarek zea nagusia, eta haien errealitatea, ez? Eta hori da, nik esango nuke, azken aurreko ere, ba, itzakia, hankaz gora jartzeko sei konterriak. Zeren, hemen atzian dagona da, eta nik esango nuke da, lealismoaren edo unionismoaren, nortasun krisi sakon bat. Haiek esaten dute alde batetik Britania Hundikoak direla, ados. Baina Britania Hundia ikusten degula bertan bera etortzen ari dela. Eskozia badoa, Gales ja mugitzen ari dela, eta orduan esaten dute, bueno, ez gara igual Britania Hundikoa egunetik egun, gara Ulsterrekoak. Baina, karo, hasieran esan dugun bezala, Ulster behatzi provintzia dira, zei. Orduan ez dara, oain esaten dute, ba, Eskoziararekin agian loturak, ez dakite, zere aurrean kokatzen direnak, abertzaleak edo errepublikanoak oso argi daukate, haiek irlandarrak dira. Eta hori da, nire ustez, lealismo eta unionismoren beldurra. Demografiaren aldaketak, politikoki aldaketak, era natural batean, irla uartea berriro batasun batera jungo dela, ni suposatzen dut referendum baten bitartez. Hogeita bat garren mendean, bigarren hamarkadan, denpora pasatzen da bai eta gauzak aldatzen die, irlako batasun esate baterako, entzuten dalako bai, ze aukera dau, referendumen bat prestatzen, aukera dau, referendum egiteko Irlandan? Epe laburrean nik esango nuke ezetz. Oraindik ere fleko askok dituzte, baina argi dagola bai alde batean eta bestean, etorkizunean helburu bezala haien estrategia politikoa referendum horren inguruan kokatzen ari dela. Europar Batasunarentzat oso ona izango zen uarte bere osotasunean, era naturalean gainera mugak eta dana hartzeko, gero eta gehiago ikusten dela, ba, bi Irlandaren arteko loturak ba, oso era normalizatuan egoten ari direla, politikoki edo esparru politiko batzuetan kenduta, eta nik esango nuke epertan ean, ba, aipatu dugun bezala, presio demografikoa, presio ekonomikoa, eta presio edo eta realitate politikoaren esker, erreferendun hori emango dala. Eman ez gero ikusi behar dala zenolako emaitzak. Printzipioz egualdean baiezko aterako zala, hori usteet inungo zalantzari gabe, iparraldean oraindik ere, ba, ikusi behar da zenolako leia. Ostiral Santuanen akordioan, badagola artikulu bat, oso importantea, eta han esaten dute, ez? Bai egualdean eta bai sei konterri horretan eman behar direla bozkaketa. Ez dakize punturaino, teknikoki posible izango zen, batasuna bezala hartu irla osoa, edo bi main nagusi eta bakoitzaren arira emaitza bideratu. Leku ona da Irlanda bizitzeko, bidaiatzeko, zerbeza bat hartzeko, nola bidaiatu? Txenta, aprobetsatuko dugu, hemen gida turistikoa daukagula, zein da aholkua nola joan, nora joan, bertara joan da, esate baterako lo non egin, jan non egin, ze zerbeza edan? Ginesa, nola ez. Hori da mundiala, gainera oso lagungarria da, zer ekentzen dizu, betetzen dizu alea batean, zitzen zara, eta ez dezu hainbeste bazkaldu behar. Nire garaian hori izan zen esperientzia politena, diru gutxi orduan edatekoa zen, ez? Bidaiatzeko, jo, ba, irla oso ikusteko erretxa da hilabete batean. Baina patxadas ibiltzeko, badituzu iparraldean ibiltzeko toki askok egoaldean, Cork inguruan egoaldean, Dublin ingurua oso polita da, Galway eta Sligo eta Condemara, zonalde Donegal bera iparraldean, zonalde gaelikoa da, bai Galwayen eta Donegal egonez gero nabaritzen dela haien inglesa berezia, azken finean gaelikoa oso guturala da,
eta inglesa bera ere oso gogorra da, ez? Eta Ipar Irlanda orokorrean ere, Ipar Irlandan baduzu Belfast bat, gainera ikusteko gatazkaren ondorioak, aldaketak, betiko muralak, nik gomendatzen dut, ez? Belfasten egonez gero, ba, adibidez, preso hoiekin, bai alde batean, eta bai bestean aukera daudela, batur politikoak antolatzeko. Nola bidaiatu, ba, abioi baten bitartez, ni 17 urtekin autobus esku nintzen, gaur egun ez dut inori hori gomendatzen, paliza izugarria, baino abioi esku ez geroan, zerbitzu publikoak onak dira, baina oso txikia izan da, eta karretera estuak askotan, ba, galtzen dezu denbora eta toki askok ikusteko aukerak ere. Berez, alokatu alba da, lagunen artean, kotxe bat, eta galdu zure burua Irlandaren zehar. Bazkaldu lo egin, badau bertako lekurik edo bakoitzak aldagoena? Bai, bueno, badagola, kanpinak, baina, bueno, Irlanda eguzke ikusten duzunean, horrek esan nahi du, euria datorrela. Orduan, normalean euria topatzen dezula, bai ala bai. Orduan, kanpina, bueno, badaudela kanpin betiko modukoak, baina badaudela ere kanpinean, ba, karabanak, eta hola. Badaude, bian bi famatuak, bed and breakfast, ohea eta gosaria, ez? Hori nik uste, interesante izaten dala, ze azken finean, harremana duzula, harremana inglesa menperatuz gero, ba, bertakoekin hitz egiteko. Eta bian bi bat topatzen dezuela, herri guztietan, txikia izan arren, eta herri txikietan topatzen duzuna beti ere, da paz bat. Orduan, bai paz, bizitza soziala egiteko hango musika eta dana, eta gero, Guinness baten inguruan, bazkaltzeko duzu aukera askok. Egia da, hango jana, eguneroko jana oso arrunta, ba, ez? Ba, patata asko, aragiak, olako gauzak. Baina, bueno, arakatzen baldin badezu tokia iztoki, ba, badituzu pixkat, ba, kutixiak ere, hartzeko modukoa. Jarraituko dugu nazioarteko kontuetan aritzen garanen Irlandari buruz berbetan, epe laburrean? Ba, bai, ikusiko dugu, udan ikusi izan ditugun asteak bero-bero daude, eta segurazki udazkenean ere, mugimenduak emango dira. Txentarrekondo, eta zuen, gauri kontatzeko guztia. Eskerrik asko, Txente, gurekin egotiarren.